Alberdania argitaletxeak aurkezten du Amaia Telleriaren Aizelekuak. Esataria Amaia Telleria. Lehen kapitulua. Heriotzaren ondorengo egunek nabarmen baldintzatu zuten Goiburu familiaren etorkizuna, eta guztien artean Mikelarena bereziki. Aita ezagutu gabe koxkortu beharko baitzuen neskak, argazkixume bat bera ere etzuela, haren aurpegia anztera kondenatuta. Beltzez jantzita eman omen zuen apaizak Jose Angel Goibururen aldeko hileta meza, segundako entierro bat izegokion bezala. Zer beste espero zitekeen baserritar pobrearentzat. Hotz egiten zuen udazkeneko goiz hartan. Hankartean eskuak epeldu nahi zituztenen dardarizuan sumatzen zen. Malkoei eutsi nahian asperen egiten zutenen atxean. Ez ziren horregatik utzi geratu aulkiak, emakumeak aurrean, gizonak atzean, alde batetik besterainoko hilarak izan ziren. Inorketzuen geratu nahi Luzia alargunari doluminak eman gabe. Ez da Bonipasiri ere, Jose Angel zenaren amari. Sudurpuntak gorrituta begiratu zioten lehenengo hilarako aurpegi zurbilek eskuak gora eta bera dantzatzen zituen apaizari. Begiradak beste nonbai galduta bezala, hantxe ziren Bonipasi, Luzia eta 6 seme-alaba zaharrenak. Ondoan izango ziren hilobizale lanetan ibilitakoak ere, kanposantutik bueltan galtzabarren lokaztu eta alkandora izerdituekin. Luziarena izango zen ordea han sentitu zitekeen oztasunik handiena. Eliza ingurua estaltzen zuen antzigarrak gorputza hartu ziola ematen zuen, belo ikusezinean bilduta. Baserriko lanak lazutako eskuak bularraren kontra estututa, anima bat omen zirudien. Ez da lana baina, pertsona hondatzen duena, nahi gabea baizik, eta alaxe onartuko luke aurreko astean Luziaren indarra ikusi zuen edonork. Itzaliak ziren grin guztiak eta azalaren lustrea. Hala imaginatu izan zuen behintzat Mikelak etxekoen kontakizunaz josi zuen eszena. Etzen gutxiagorako gainera. Etzen besterik aitzatuko, hiletara doluminak ematera baino, herriko azken kontuen berri jakitera joandakoen artean. Lepoak tente eskuak bularrean elkartuta, kristau ezinobeak zirelako ustearekin. 49 urterekin gizara joa. Gajoa Luzia, haze udibaia etorri zaiona. Aurretik 2 ume jaio berritan galduta gainera. Apendizitisa izan omen da, eta Don Joakinaren ondoan zer gertatzen zitzaion ezin asmatuta. Zer gertatuko ote da orain baserriarekin? Luziak ez zituen koru hartako ahotsak entzuten ordea. Ingurukoek egurrezko bankuan eserita ikusten zuten arren, Iruinbarrenako sukaldean zegoenaren gogoa. Hiletara etorri etzen alaba txikiaren aurpe. Sample complete. Ready to continue?